Badakizu zure enpresak evoluzionatu behar duela lehiakor izateko, harentzat estrategia berri bat planteatu behar duzula, bezeroekin duzun harremanean berrikuntza behar duzula, saltzeko bide berriak definitu behar dituzula, antolatzeko modu berriak zehaztu. Azken finean, zure enpresaren berrikuntza gaitasuna areagotu behar duzula. Ez aldakizu nondik hasi. Berrikuntzako proiektuak martxan jarri eta eman zure enpresari lehiakor izateko behar duen bultzada. Aldatu programa Esprik Euskal Enpresei berrikuntza ez teknologikoko proiektuak burutzeko eskaintzen dien tresna da. Aldatu, 6 langile edo gehiago dituzten enpresei dago zuzenduta, eta baita Euskadiko autonomia erkidegoan jarduera zentro bat edo gehiago duten fundazio eta elkarteei, beti ere berrikuntza agenda edo plan estrategikoa bezalako hausnarketaren bat burutu badute. Aldatu programaren ekintza eremuak 3 dira. Enpresaren estrategia berriz aztertzea, negozioaren posizionamenduan aldaketa nabarmenak, balio proposamenaren eraldaketa edo negozio ereduan erabateko aldaketa lortu nahi duten proiektuak. Berrikuntza merkatuan, enpresak merkatuan duen presentzia modu nabarmenean aldatzen duten proiektuak. Bezeroari zerbitzu gehiago eta hobeak emateko xedearekin, bide berriak garatuz edo ohikoak eraldatuz. Berrikuntza antolakuntzan. Antolakuntzan eraldaketa handiak dakartzaten proiektuak, antolatzeko modu berriak ezarriz, elkar lanerako sareak garatuz balioa sortzeko. Berrikuntzarako gaitasuna garatuz, pertsonen berritzeko gaitasuna areagotzeko xedea duten proiektuak, berrikuntza kudeatzeko sistema bateratuak garatuz, erakundeen berrikuntza balioak eta kultura aktibatuz. Edonork edozein sektoreko eta edozein profileko enpresan, edozein tamainakoan berritzea posible dela eta benetan berritu daitekeela pentsatzera gonbidatu nahi dut jendea. Niretzat berritzea ez da hobetzea soilik, benetan berrituz, ideia berritzaileak sortuz eta besteengatik bereiziz ez, desberdina izaten saiatzea ez dago beste laneko hildorik. Zein arlotan berritzen duzuzuk? Aldatu eta jartzazu praktikan berrikuntza. Berrikuntza